Musika zuzenean telebista saioa Mutrikura etorri da gaurkoan. Txuma Murugarren musikariarekin egin dut hitzordua, argitaratu berri duen Gautegia diskoa ezagutzeko. Gaur, gurean, Txuma Murugarren. Mesedez barkatu iezadazu, desatsegin jokatu izan badut, baina edozein erok badaki dena da hola zure barruan. Haupa Txuma, Apa, koldo. hemen elkartu gara, Mutrikuko txoko derronetan, azken boladan ateadeken disko bati buruz hitz egiteko, Gautegia izena arama, Nik Keifen Nocturama diskoan oinarritutako disko errebisio bat da, eta horrek aitzaki emango digu zure musika bidea pixkat errepasatzeko, eta aurrera begirako asmoak ere jakiteko. Hasteko eta behin, disko berri bat, hainbat urte ondoren, disko luze bat, disko berezi bat, eta berriz ere errepidean esan daiteke, ez? Bai, disko honen kontua ez da izan oso nere, esan ateratzeko pixkat lozorro horretatik, pandemia garai horretan oso geldirik egon du. Ni oso ondo egon nintzen, Baina bai geldirik egon ginela eta barrez, eta orduan aitzaki ona zan, orain honekin hasi berriz ere, eta utzi lehengo inazegon lan hori hor grabatuta, testigantza hori. 80. hamarkadan abiatu zenuen musika bidea, Sasoi Ilunak taldearekin, eta 2000 urtetik aurrera bakarkako bidean, Txuma Murugarren izenpean, ibilbide oparoa eta diskografi ederra bilduta denbora guzti honetan. Bai, badaukat zenbait, nahiz eta gero errebizioa egiten duzunean askotan pentsatzezu, hauen nun grabatu behar, bestean nun egin behar. Egin dituen zenbait post, berriz grabatuko dituzken kantuak, eta besteak batzuk hola dira, gelditzen dira hor, denbora aldatzen da, zure egoera ere aldatzen da, eta Sasoi Ilunakin bai, egin genuen hamarkada oso bat, eta gero Arakina diskoaren ostean, hor egon zen nolaiteko nekazio bat, bai oso kritika ona jasotzen genituen, baina ezan azkenean horrek aurreratzen egiten, eta horta artean zehon Pitxi Aizpuruk esan ziala egiteko disko bat bakarka. Nik genuen nire burua ikusten hor, baina neuzkan kantu batzuk, egia esan Sasoi Ilunakin ezienak zehatzen, eta egin genuen lehenbiziko diska hura, eta ondo atera zen, eta hortik dana etorri zen urtez urte, ia, hasi nintzen, lehenbiziko 3 diskoak, lehenbizikoa izan bazan 2000 urtean, bestea 2001, eta bestea 2002, hola joan ziren danak, lehenbiziko 4 gutxinez. Eta bai, oain ja, pixka bat, 2006an azkenengo Luzia, eta 2008an uste dut zingela atea zala, oain hau, pixka bat gazaiago. Musikalki esan daiteke, rock eta pop giroetan abiatu zenula zure bidea taldearekin, Sasoi Ilunak taldearekin, gerora giro akustikoak iritsi ziren bakarkako bide horretan, baina rocka izan da pixka zure norabidea. Bai, horre, lehenbiziko diskoa, bakarkako lehenbiziko diskoa zan, oinarri oso akustikoa zan. Eta, baina, nik uste dut klabea eta hizkuntza nik uste dut zala rockarena, fondoan zeona. Baina gero nik banda baten laguntza osoago, sendoago baten beharra nuen, eta horregatik berriz bigarren diskotik aurrera izan zen rockeroago, gitarreroago esateko, bai. Hor mugitzen naiz gustokoen. Badakizu zein den biderik malkarrena, nun dagoen mina uzkurturik, nun irauten duen sukarrak, istripuaren osteko unena hasietan arima irteten da, zute batetik iesian bezala, urik ez dago, bihotza ikio da.
hotza jo da. Baitu zuzen bate ezaugarri zure diskoetan, alde batetik zure ahotsa eta bestetik ere gitarraren presentzia. Bai, hala da, zoritxarrez o zorionez, hala da, ez? Bere hala identifikatzen da zeinari den kantatzen, eta horrek, bueno, gauza honak ekarri dizkit, eta txarrak ere bai, osea, denetarik, ez? Baina nik zerbait ikusten den nire ibilbidean, ahotsaz gainera, nik ikusten dut historiak kontatzeko modua dela pixkat zelan esan, ezberdintzen nagoena, ez? Nik esango nuke historio kontalaria naizela. Gaur elkartu gara, Gautegia diskoa hitz egiteko, Nick Cave eta Bad Seeds taldeak egindako Nocturama diskoan oinarritutako lana da honakoa, 2016 urtean Izarran Star zikloaren inguruan egindako lan bat. Bertan, Nick Cave egindako lana berrikusten duzu, gaur egungo zure bandarekin, eta kantuak bilakatzen dira zure. Bai, diskoa betian gustatu izan zait, Nocturama, naiz eta Nick Cave zaleentzat ez den berak egindako diskorik onena. Eta, bueno, arbuiatu ere egiten dute diskoa, ez? Niri asko gustatu zait beti, eta horregatik lehen esan bezala praktikotasunagatik hautatu genuen, baina diskoak berak bazituelako abesti politak eta potenteak, ez? Eta horregatik hartu genituen kantu horiek, lehenbizi Rafa Zebesek eta biok moldatu genuen, baina oraingoan ja egon da baterian Oriol Flores, ez da egon Nacho Beltran. Bueno, Nacho Beltranek egiten du kantu batean, bateria, baina Oriol Floresek egin ditu gainontzekoetan, Miguel Ramirez egon da bajuan, Angel Unzuk egin ditu gitarrak, eta nola ez, horre Rafa Zebes nerekin beti dabilen piano jolea, ez? Eta horretaz gainera Gaizka Inzuntza, audientzeko kidea, ja bigarren o hirugarren aldiz nerekin gauzak egiten dituena, beti gustatzen zait bere koruak, bere slide gitar, zerbait sartzea Gaizkarekin. Bai, eta halaxe, eraman estudiora, eta egun pare batian, ventilauta zegoen. Kasu honetan, disko honetan, pianoren presentzia ere nabarmena da eta kasik hor oinarritzen da kantuen bizkarrezurra. Bai, Rafak egiten duen oinarria oso garrantzitsua da. Naiz eta lau nota jo kantu batean, bestelako pertsonalitate bat ematen dio abestiari. Eta oso kreatiboa da. Nire melodietatik melodia berriak asmatzen pianoarentzako, oso ondo fusionatzen direnak eta berezitasun bat, beti berezitasun bat dutenak. Alde batetik, musika moldatu duzu, zurera ekarri duzu Nick Cave egindako disko hori, eta bestetik, letra itzulpena dago, zuk ere egin duzuna, eta hor ere bada lan potolo batez. Bai, hori, hasi nintzen gauza hauek egiten, Jonan Ordorika zenak eskatu zialako Lurridentzako disko bat egin nahi zuen, omenaldizko disko bat, eta berak galdetu zidan, posible izango zan Lurriden letrak ekartze euskarara, eta modu serio batean, ez, gelditzea hola gauza exotiko bat bezala, ez. Eta, aprobain genuen, abesti batekin, oso abesti ezagun batekin, eta nik itzuli, metrikara ekarri, eta abestu egin nion. Eta gustatzen zaion, da gainontze guztia joan ziren orduan, ez. Hoi izan zen lehenbiziko hurbilpena lan honetara. Eta nik eifena egin behar izan nuenean, pentsatu nuen, hau ere, ez dut, ingelesez emango. Eman behar da, euskaraz zerbait nahi balin badezu, herrialde hontara ekarri, ez. Eta halaxe izan zen, neurria eta errima mantendu nahi nun, behar da, gauza hola arraro eta bitxia ez geratzeko behintzat, naturala izateko, eta hor dago, jokuan dago, naturaltasuna daukan, ala ez daukan. Eta horrek epaitzen du kantu baten itzulpen, moldapen hori egokia denala ez. Eta horrela bilakatzen da Nocturama, Gautegi. Gautegi, bai, hori da. Nocturama bilakatu zen Gautegi. Bere testuak ahalik eta gehien errespetatuta,
ezin delako hitzezko itzulpen bat egitea, eta gauza batzuk galdu egiten dira, baina beste batzuk nik uste dut aberastu ere, gure ikuspuntutik, gure hizkuntzatik ere, aberastasun berezi bat ematen diote zenbait abestiri. Moran, bueno, parra gelditzen gara. Hau nahi dizut esan, zintzoa nahi dut izan, lehen maitasuna ez da zerbait faltsu. Urak jotzen gaitu olatuek zanpatu, zure babes arroka izango nauzu. Batzutan gogorra da, jaisten dugu guardia, baina ezerk ezin gaitu aldatu. Aizea txistuka hurrengo 2 urtetan, zure babes arroka izango nauzu. Zure babes arroka izango nauzu. Esan daiteke, Nick Cave-en disko honi zure musika bidearekin pixka lotzen dela, hitzak oso natural entzuten dira zure ahotsetan, mundu paraleloak dituzue, biak, esan daiteke gaua, modioa, desamodioa, kale giro hori, nabaritzen dela bi eremuetan, eta oso naturalki entzuten dela zure ahotsean. Bueno, claro, zuk hautatzen duzunean autore bat, edo hautatzen duzunean letra bat zure abesti bat egiteko, izan behar da, zuk egina izango balitz bezala hartzen duzulako, ez? Batzutan, Joseba Sarronandiek bat zaukan liburu bat, esaten zuena, izkiriatuta aurkitu nituen nire poemak, ez? Hau da, jada idatzita zauden, baina nire poemak ziren, beste batek idatziak, ez? Beraz, nolabait hori sentsazio hori daukasunean, orduan erabil dezakezu material hori zintzoki, ez? Zeren zure balitz bezala erabiltzen duzu, ez? Eta halaxe gertatu da baita ere, Nick Cave-en mundu horrekin, ez? Mundu literario nuke esango, baina bai historioa kontatzeko modu horretan, ez? Hora gertzen da elurra, oso errepikakorra da elurraren presentziaz, isiltasuna, garbitasuna zeratzeko, adierazteko, nik askotan ere erabiltzen dut hotza, izotza, elurra. Beaz, nik esango nuke iruditeriari begira ere ez gehala oso urrun bilok. Bestetik ere, esango nuke diskoak mantentzen dula, nahiz eta erritmo aldetik igual giro akustikoagoak jorratu zuk zure bertsioan, tentsio hori badago, Nick Cave-en bere ahotsean batez ere duen tentsio hori eta bandak ematen dio intentsitate hori, diskonetan ere topatu dezakegu, ez? Bai. Hori puntu algido horiek eta bestiari nortasuna ematen dioten puntu sendo horiek mantendu egin behar dira. Gero, lehen komentatu den bezala, instrumentazioa, Nick Cave-en jatorrizko diskoan biolina ere agertzen da askotan, guk ez dugu bat ere erabili, gitarrak ere beste modu batez ikusia daude, guk Angel Unzuk egin duen lana bestelakoa da, asko ez pertsonalagoa. Bai, badago bide zera, ez? Desberdinak alde batetik, baino esentzia nik uste dut dala azkenean mantendein behar dana, kantu bera izateko bestela. Nik ez dakiz ze puntutara inoiz deitu zitekeen berrikuspena edo moldaketa, ez? Grabaketa hemen egiten duzu, Mutrikun, Ame Estudioetan, Axularra Arizmendiren gidaritzapean, etxean bezala, ez? Bai, eta ezke etxean bezala. Etxetik estudiora 5 minutu egiten ditut oinez. Beraz, berarekin oso gustora, jadaneko 2016ko diskoa bertan grabatu genuenetik, eta oso gustora, berak ere ulertzen duelako oso ondo zer nahi dudan, eta gustatzen zaio gainera lokatzetan sartzea, eta gauza arriskutsuak egitea, ez? Eta, hortzek gaude. Diskoa beste behin ere Gaztelupeko Hotsak Zilugaren babesean argitaratzen da, zure musika bidean azken garaitan egin bezala. Bai, hor beste aukera bazan bakarkako zera bat egitea, ez? Produkzio bat egitea, autoedizio bat, eta barrez. Begira, hori zera zegoenean, modan zegoen garai batian, 2000 urte bueltan hor, ez?
oso puri-purian zegoen gaia zan, norberak bere lanari buruz, eukitzea, kontrol guztia, eta nik ez dut nahi. Nik uste grabatzearekin, kantuak egitearekin eta nahikoa dakadala, ez? Ez pentsatzen inoiz, gainera, merkatal puntu horretan, ez nola zure musika nola helarazi modu zera batean, ez? Monetario batean. Ez dut inoiz jakin. Nire kalterako izan da, seguro nire kalterako izan dela, ez? Eta horren naizela sartu, enaiz sartu ez daukadalako doainik hori egiteko, enaiz saltzaile, ez? Orduan, eta gainera, beti daukat lotxa puntu bat nire gauzak zeratzeko, publizitatzeko, ez nik neu. Bere txalupa iluntasunean arraunei lotuta eta iziak zakarki belarrietan. Zubi azpian da zure ametxetan, bakarrik etzan da darabiltzun ustezko libertadian, etzango zara urte luzetan, berak naizatxo. Zinez naizatxu, zuzenta zintzua duzu. Txoma, 3 hamarkada baino gehiago musika errepidean gauza asko aldatu dira, 80. hamarkada hasiera horretatik. Non ikusten duzu gaur egun zure burua? Pues ikusten dut errealitateak ekarri duena, ez? Azken bolada honetan, azken bolada luze honetan, zuzenekoak egite ditugu hirukote gisa. Nacho Beltran, Rafa Cebes eta Iruro. Eta bandarekin jotzea da, bueno, gauza oso berezia, ez? Pena ematen dit, batzutan nahi duzulako diskoa grabatu bezala eman, ez? Naiz eta hirukote gisa ere ematen duzunean, bueno, beste pertsonalia bat hartze dituzten abestiak, eta, bueno, bale. Beraz nik ikusten nire burua hor, ez? Betiko borroka horretan, atera duzun disko horrek bizia mantentzen duen behintzat 3, 4, 5 hilabetetan, ez? Oso zaila izaten da. Disko bat atera eta hilabete erdira desagertu egin da, ez? Orduan, hor mantentze lan hori izaten da nekosoa. Eta hortan ibili behar da. Estan aldatu da, musika erak ere aldatu dira, arroka nagusi zen garai bat atzean pasa dela ematen du, oraindik mantentzen dira lekuak eta beste hainbat espazio, etor gazte belaunaldi bat beste klabija batekin, zein esango zenuke dela zure gaur egungo ikuslegoa? Bueno, ez dakit esaten eta ez dut inoiz jakin esaten zein ikuslego mota dan nik daukadana. Ez dut ere sinetxi, benetan badaukadan. Beraz, ez dut egin horri buruzko irudi bat, ez? Baina oso irekia da, rock parametroetan egindako musika egiten dut, istorioak kontatzen ditut, eta orduan edo norentzat izan daiteke erakargarria, ez? Noizbait, kotxean, egokidan kantuak harrapatzen baldin badu, ez? Hola suertatzen dire gauza, batzutan irratian entzuten duzu autore baten lan bat eta orduan engantzatu egiten zaitu, edo ez, ez? Beraz, bueno, horren esperuan daude. Diskoa kalean imaginatzen du zuzeneko aurkezpenak etorriko direla, nondik nora ibiliko zara? Ongo gara kontzertu batzuetan, urtarrilean amaieratikan aurrera. Eta nik uste dut 3kote gisa, 4kote gehien jota, bateria, pianoa, gitarrari lotu baju bat. Hola izango dira gehienak. Da, bueno, ibili eta defendatu diskoa. 2016an argitaratu zen zure azken disko luzea, 18an 2 kantuz osaturiko singela kaleratu zen, imaginatzen dut da zirriborro berriak egongo direla. Ez, eta ja grabatzen hasia. Aurreko gunean sartu nintzen Axularren estudiora, eta hasi nintzen zirriborro batzuk grabatzen, gero musikariei pasatzeko, eta, bueno, behintzat kokatzeko nolako abestiak diren.
eta gero berriz ere grabatu, orain arte grabatzen ari naizen bezala, denok batera, lau buelta eman abesti bakoitzari eta hartu gehien gustatzen zaigun bertsinoa, eta horrekin geratu diskorako. Beraz, 3 hamarka ondoren oraindik sortzeko eta zuzenean aritzeko gogoz. Bai, hori ez da inoiz bukatzen. Batzutan basuago, beste batzuetan animatuago, baina uste dut gure zera dala, gure kondena dala, jarraitu behar dugu. Bai. Ba, gu gustora entzun dugu Gautegia, gozatu genuen bere garaian Nocturama diskoarekin, eta zure kantu berrien esperoan, ba, mila esker gurera Eskerrik asko. etortzeagatik, Bai. eta errepidean topatuko gara. Eskerrik asko zuei. Maite zait